Hiriko erdiguneek bihotzaren antzera, bizitza punpatu eta zabaltzen dute. Bakoitzak bere paisaia, egitura, erritmoa eta estiloa dauka. Iñaki Segurolak ere bazuen idazteko estilo jakin bat. Erren min bat, ganorexia saiakeran dioen bezala. Eta horretaz guztia hitz egingo dugu, Garbine Larrea bere andre lagunarekin. Ganorexia, liburu berezia, Garbine, berezi zeuretzat seguru. Iñaki Segurola, hiztegigile filologo idazlearen, hil josteko liburua. Hori da, hil jostekoa, bere ibilbide literarioan 6. liburua, 6 horietatik 3. ensegua, eta bai, bera iazko udaberrian hil, eta iazko udazkenean argitaratu genuena. Garbine edizio lana egin duzu, bakarrik ez aragon zeregin horretan, baina gero itzatze idatzi duzu bai, oinak jarri, apurtxu testu inguruan jartzeko hau guztia, zemozko lana izan da. Bueno, ariketa berezia da hori. Ni berez gordailu hutsa nintzen, berak dokumentua bidaltzen zizkidan, eta ikusita lan bat zegoela, ez? Lan horren edizio prozesuan buru belarria hitzea tokatu zait. Orduan, Jorge Jimenez Bekek egin du editore nagusia lana, Ariz Galarragan laguntza ere izan dugu. Orduan, bitxia da, egilea bizirik egon ez arren 3 editore izan ditula lan honek. Niretzat arraroa da, ez? Editoretzat ez daukan ere burua. Baina egia da, liburua kokatze aldera egilea hil ondoren behar genula, ez? Epilogo batean azalpenen bat eman, baita ere bere lanei amaiera bat eman, eta berak eskatuta bezala hainbat oino harrere ipini dizkiogu, berak utzi zigulako Jorge eta bioi hiperraskarrek bakarrik ulertu ez dezaten hainbat gauza azaltzeko. Izango du, titulutik hasita, zenbat joko egongo dan hemen, zenbat gogoeta egongo dan, apurtxu bat izango delako gogoeta printzes berdinen arteko batura bat. Bai, ganoraren anorexia da, berak hitzaurrean ongi azaltzen du hori, kokatu egiten du horrekin liburua, azaltzen du erren min badaukala, nola ezin duen ondo idatzi, baina aldi berean horri aurre egiten saiatzen da. Orduan, hor Iñakik aurreko lanetan ere erakutsi duen idazlean izaera hori bete-betean jasotzen du liburu honek. Nore ekarri gaituzu, ze postik hauzen gu, artefaktuko lantaldekuek Donibane Loitzunen. Donibane Loitzune da leku berezi bat bi arrazoirengatik, hemen Jon Garmendia Txurilla bizi da, nire aspaldeko umetako lagun bat, Iñakire laguna ere bai, elkar asko estimatzen zuten, eta niretzara ez leku bat, ez? Iñakirentzat ere ez leku bat zen, berak bere herria Azpeitia behar zuen bezala ez lekuak behar zituen. Eta ez leku hontan Biurnietar batzea, Azpeitiar baten liburu bat zitzeitea, astegun buruzuri batean, bada dena arraroa, Iñakik asko maiteko zuen hori. Eta gero esan behar dut, detaile hunkigarria da, Iñakik hil aurretik bazuela posti batean ipinita, Jon Garmendia Txurillakin hitzein beharreko gaiak, ez? Eta gai horiei begira jarrita, zerrendatuta, ikusi ditut ganorexiako gaiak. Orduan, zerbait utzi dugu zintzilik, ona etortzeko asmoa bagenuen, eta niretzat bada berriz topo egite hau ganorexiari leku hori ematea, eta leku bat aurkitzea, ez leku izan arren gure leku bat aurkitzea. Batzuko gara Txurillarekin gero? Sortzaile lanetan, bitu musikaren mundutik espaldia ezagutzen gara, eta badabilelako sortzen, etengabe, Txurilla bai, eta batu duzu, desan didazu gainera, zuen kasuen, berritarri izan databe, aspaldiko... Bai, nik esan dugu jatorri bera dugu, eta gauza askon mundu ikuskera bera daukagu, Iñakikin luz eta zabal eztabaidatzen genuen, lagun arteko uneak luzaraziz, ez? Eta, niretzat ederra berriz berakin topo egitea, ontaz hitz egitean ez zaizkigu hitzak agortzen, orduan, bere ikuspegia ezagutzen niretzat beratxa da. Aitortu beharra daukat, sentipentsaera hauek loa galdutako gau luze beldurgarriek utzitako gorputzaldiarekin idazten ditudala. Garbine Iñaki Segurolaren azken liburuaz hitz egingo dugu, elkarrizketa berezia da guretzat, zeuretzat bai, noski. Bai, berezia erabat liburua, izaera hontako liburu bat horrela editatua, horrela argitaratua, nahi eta nahi ez da berezia bai. Nola egin duzuen lan, eta nola dagoen liburuaren
prozesu hori nola izan den galdetu behar dizut, bestak beste, zeuk jasotako testuak izan zirelako, emailez jasotakoak, prozesu luze baten. Liburuan prozesua berezia da. Iñakik idazteko oso modu obsesiboa zeukan, ofizio handiko idazlea zen. Orduan, berak arrazoia ez dago edukitzerik argitaratu zuenean, 11 urte dira, niri erakutsi zidan bere gordailu lanak egiten, ez? Orduan, jasotzen nuen bai sarean eta bai leku fisiko batean, bi lekutan, bakoitza denean 4 lekutan, artxiboa beti iriki gabe. Orduan, nik banekin idazten ari zala, astean behin, 15ean behin, bidalketa egiten zialako. Orduan nik aurreko mezuak ezabatu eta azken artxiboa jasotzen duen. Orain ere horrela izan da, liburu honekin, nik arrazorik ez neukan zertzan, bere oharra beti izaten zalako ez iriki ez irakurri, gorde leku hauetan. Orduan, bera hil ondoren, nik banekien hor bazegoela lan bat, ez da bat ere xamurra izan, ez iriki ez irakurri hortatik pasa behar dezulako artxiboa irekitzea, irakurtzea, oharrak hartzea, eta pentsatzea hau liburu bihurtu behar da, ez? Eta hor edizio prozesua dago. Berak baita ohar bat garbi utzia zidan, eta hori epilogoan jaso dugu, joan Irunera gizon honengana, eta eraman liburu hau, lan hau esanez, hau da gure gizonak eskribitu. Orduan hori nik bete egin nun, eta gero horraz izan edizio prozesu, guretzat oso exigente bat, egilea ez dagoela erabaki asko hartu behar dialako, eta ez dira erabaki guztiak errexak izan. Ezberdina dau guztia, Garbiñeian oraino, hitz egiten dugun, baina ezberdina dau guztia, hitz egiten egon garralako programazio aurretik. Hil eta gero, zenbat gauza geratuko zaizkigun guztioi egin gabe, ezta? Bai. Baina, klaro, ez dakigu noiz hilko garen. Kasu batzutan, erabakitzen da, bizitzarekin noiz amaitu. Ezberdina izan da horrek guztiak testuinguru berria jarri dio liburuari? Askorentzat hemen dagoen gaia morboa da, ez? Nik esan nahi dut, horrelako gaitz badagoenean, ez? Badagoenean depresio bat, ansiedade bat, badagoenean insomnio bat, badagoenean tratamendu psikiatriko bat funtzionatzen ez duena bere lana egiten. Sufrimendu maila ikaragarri bat iristen denean pertsona, ez? Eta aldi berean pertsona hori ari da ditun indar apur horiek ofizio honi eman nahian, ez? Nik aipatzen detor, berak ez dauka dardarrik bere letretan, baina eskuak dardarriten zion idazten ari zan egunetan. Berak bidalitako azken artxua aprilak 12koa da, hila horretik 3 egun besteik ez, ez? Orduan ikusten zitzaion zertaraino eman nahi zion honi zeukan hori, etengabeko hausnartu behar hori, etengabeko bere gaiak irakurleari eman nahi bat ere badago, ez? Orduan, eriotza bat horrela etortzen denean, ez? Eta hau da eriotza bat, berak nire irakurketa da, bera oso modu duinean erabakitzen dula, ez duela horrela bizi nahi, ez? Berak biziari eskatzen zion argi harin dagozo bizitzea, eta etzan bate horrela bizi. Orduan, niretzat errespetatzeko erabaki bat izan da, eta noski, gutako edozeinek gure uste arrotik ez dugu pentsature egiten inoiz hil behar degunik, ez? Baina eriotza agendan ez dagoen gai hori da, kolpetik etortzen zaizuna, eta usten dituzu, labora ipini gabe gutxi ezakezu, nire itak utzi zitu marrubi landare batzuk landatu gabe, bapatean hil zan, eta Iñakik utzi du liburu hau horrela, ez? Eta niretzat bada bere ondarea zaintzea, eta egin behar genuen zerbait da, nik ez dut zalantzaik euki, norberari kosta ala kosta egin behar genuen zerbait da. Prozesu horretan, lehen apurtxu bat esan dugu, forma hori jarri, testuak, pentsamentuak izango direlako, bere obran zehar etorri direnak, baina garatzen joan direnak denporarekin, eta espiritualtasun hori hartzen duena momentu baten bebai, zelan erakutsi hau, jendeari, zure hurbiltasun horrekin, noski, Garbiñe? Niretzat bere betiko gaia daude, ez? Berak herriari buruz, hizkuntzari buruz, egin behar du bere ofiziotik ere, ez? Bere afiziotik ere hausnarketa bat. Lehenengo liburua gaur ez du hiltzeko guraldirik egingo, ez? Hor, plazaratu zituen hainbat gai berriro ere ekartzen dituena. Gizakien arteko harremanaz hausnartu beharra dauka, bilaketa espiritual bat ere beti egonda, ez? Bere lanetan. Eta azkeneko hontan, eduki du. Gero, ikusten dugu Iñaki garratz bat, Iñaki lagunak egitera ez doa. Hau, libuna aurkezpen egunean bilan muguruzak oso ongi azalduzun, ez? Hemen ere ikusten dugu Iñaki hau, ez? Orduan berari horren gainetik egon nahi du. Niretzat Kuiasua idatzi ondoren ere badauka ote izan arrasto bat ezin dana ukatu, ez? Bere izaera ez baikari hori askoz nabarmenago dago anorexian. Eta, berak olgetan benetango bizi estilo bat nahizun, ez? Eta ikusten zaio hori ere, batzutan ez dakizu olgetan ari dan, benetan ari dan,
zerbait oso modu finkoan adierazi eta kontrako esaten du eta biak dira sinesgarriak, orduan niretzat hor, ariketa handi bat dago, idazketa lan ikaragarri bat dago. Idazketa lana, oso ondo idatzita dauen liburu bat, ze ondo idatzita dauen, eta ze zalantza ez da, inok ezin duelako ondo idatzi, nik ere ez. Hori da, berak bazeukan horren hausnarketa bat, hain zuzen, 3 urte jarraian 3 liburu izan dira, Sekuiasua izan da, gero Koiteretzia eta gero Ganorexia. Eta berak hausnarketa bat, liburu bat bukatzezun aldiro edukitzen zuen utxune handi bat, hor bakui bat, ez? Eta azkenekoa, Koiteretzia bukatuta gero irakurri zuen Paul Austerren, Experimento Eskola Berda, alako hausnarketa bat, idazle izaten ofizioan ingurukoa, ez? Eta esaten zuen, hau ofizio sano alda, hau ona alda pertsonarentzat, baina era berean hortara emana dago, ez? Hori inbeharra dauka. Orduan, hausnarketa horiek hor daude, berak aipatzen du, askoko estiloi gabe idazte dute. Hor ere ez dauka inungo eragozpenik, hainbat jenderen kontra aritzeko, euskal literaturan ez dago estilorik. Hori handia da, baina hori bera da, ez? Nik estilo bat badaukat zer esana. Eta gero kontuz nirik koma bat ere ez mugitu, ez? Hau guretzat harrigarria izan da edizio prozesuan, ez dugu akats bat aurkitu. Orduan, ikusten da, batzutan zoroa eta kaotikoa dirudin, bapatekotasun hortan, aldi berean hori testura ekartzen duenean, ze zorroztasunekin diten duen lan, ez? Bere burua eskatzen dion zorroztasuna, eta bestei ez dien hausten ere edozein moduz ez hitz egin, ez aritu edozein eratan honi buruz, Nik gomendatzen duten komiki sorta, kasu honetan, El Castillo a través del espejo da 5 liburutako kolekzioa. Nun historia printzipala da 7 ikasle, bakoitza bere arrazoiengatik eskolara joateai utzi diotela. Eta egun batean beraien gelako ispilua argia egiten hastea, eta ikusten dute aldutela ispilua gurutzatu. Eta iristen dira gaztelu batetara. Orduan, 7 ikasle bakoitza bere arrazoiengatik eskolara ez doazenak, iristen dira gaztelu misteriotsu bateta. Gaztelu misteriotsu horretan dago neskatxa txiki bat, dala El Señor Lobo, eta bertan esaten die arauak oso erresak diala. Daukate martxoa arte, gaztelu hortaz disfrutatzea nahi duten bezain beste. Giltza bat dago iskutatuta. Giltza hori aurkitu ezkero, giltza aurkitzen duena desio bat eskatu dezake. Eta orduan gaztelua eta bertan gertatutako guztia desagertu egingo da. Orduan, 7 ikasleak giltza bilatzen hasten dira, bakoitza bere arrazoiengatik beraien desioa bete ahal izateko. Eta beste arau bat dago, eta hori importantea da. Arratsaldeko 5 baino lehenago beraien etxetara itzuli behar dute. Inor ezin du gelditu gazteluan, arratsaldeko 5 pasata. Bestela, Señor Lobo hitzetan, el lobo vendrá y os comerá. Dira, esan duten bezala, 5 aleko kolekzio bat, oso motxa, misterioz beteta, eta pila gustau zait, ze ez dakizu inoiz nundik joango den, uste dezu igual alde batetik joango dela, eta batean giro bat egiten du eta beste aldetik doa, baita ere dago misterio hori de zer gertatzen da arratsaldeko 5etan, eta oso engantzatuta irakurri dut komiki kolekzio hau horregatik gomendatzen dut. Bapatekoan oso nazela. Esan direzu, hemen egon gara apurtxu bet, kafetxu bet hartuten hasi aurretik, eta, irratian be lan egin da, estilo ezberdinetan gainera, hori guztia ekarrita bai idazketara, iradoki aldalako, ezagutzen ez genu honak, ezagutzen zenuten guztiok asko maite zenutelako, eta mirestu ez da, jakintza horregaitxik, klaro, honelako buru argi bat. Iñaki Segurala izan da, ahoz ondare bat utzi digun pertsona, irrati gizona izan dalako, bai Euskal Irratian, bai irrati libreetan, hankak lurrin ezagunena, ez? Baina ez bakarra bere ibilbidean, eta gero idatziz ere, ez? Idatziz lan hauek utzi dizkiguna. Orduan, Iñakin ondarea ahozkoa bezain beste da idatzizkoa. Eta hau hain justu idazle, olako idazle bat, asko esan diate, ez dutela aurkitzen, hau da, testuak irakurtzerakoan Iñaki entzun egiten dutela. Eta bat baino gehiago esan didate, enbarazuta dan egiten diela Iñakin ahotsa barnean daukatela hori irakurtzerakoan, ez? Hau niretzat bada interesgarria hausnarketa hau egitea, ez? Askorentzat maila berean jaso dutelako, askok ez dute Iñakin lanik irakurri, baina entzumen ariketa intenso bat izan da, eta beste batzuntzat izan da irakurri hortatik abiatuta iritsi dira bere ahozko lan horietara.
Netzat batean zein bestean aurkituko dituzu bere fan handiak, ez? Bera miresten zutenak, eta bueno, batipat ikusten delako hainbat horra aipatzen ditut, ez? Beak ahoz garatzen ikusten zunak, ez? Etzala iritsiko ondo hor testura eramate ditut. Netzat, bueno, bada gaitasun hori eta malgutasun hori bada ariketa interesgarria. Bueno, ariketa, idazte ariketa izateaz gain, bestakin nola deituko diogun, umore beltz hori edo ironia izan daitekena, esan didazulako gauza baten alde bestien kontra, oso ondo, irensten dana, eta gero ohar txiki hori, zure horrak daudela, esan dugu lehen, apurtxu testu inguruan jartzeko, baina bustanki deitzen diona berari, asko ustetu zaizki dauek, idatzi duena berresten, edo guztiz kontra egiten, humoretik gainera, autokritikatik, Bai, bueno, berak askotan esan ezun, bera hitz-poten ideia potoloen kontrakoa zela. Orduan ikusten zaio, berak hortara irristatzeko arriskua badu, ez? Zerbait oso modu zehatzean edo zurrunean adierazte badu, berehala ingodio kontra bere buruari. Handik, segundu batzutara ja ari da kontrakoa idazten, ez? Hori buztanki horietan egiten du, niretzat bitxia da, testuak badu bere ordena, baina gero azpian hausnarketa horiek ditugu. Askotan, goikoarik egurra emateko, bere buruari egurra emateko. Niretzat ariketa hori oso zintzoa da, hain zuzen beste egurra ematen badiezu zure buruai ere ematea, ez? Beste batzutan buztanki horiek ez dute ekarpenik egiten, esatezu, hau zertara dator, bere bosta jola dio, horren gainetik sentitzen da, eta beste zenbaitetan ikusi dugu testuak garatzeko zerbait ere, ez? Niretzako berak esaten zuen bera etzala bat, barruan ahots asko zitula, anabasa bat zeukala barruan, eta denei entzun behar ziela, ez? Orduan, anabasa horretan badago bestei entzundakotik ere ikaragarri, eta, bueno, niretzat gaur egoten arrazoi, hemen egoten arrazoietako bat hori bada, berak Txuriakin, Jon Garmendiakin hausnartu nahi zitulako hemengo hainbat gai, ez? Eta ia ni ziur nago, hor dela buztankietan, dela testuan jasoko zitula, ez? Besteen elkarrera ginean sortutako ideiak. Bueno, esan dugu lehen titulotik, titulue mundiala da. Hiztegigile, filologo, zema lan egiten duen hiztegigile batek, ja berez, Garbiñe. Bai, bueno, hiztegile, euskal hiztegi historiko etimologikoa azkena da, baina orotariko euskal hiztegian, bueno, zuk jartzazu hori apal batean, ez, leku hartzen duen, zenbat tomo dian, zenbat orrialde dian. Bueno, beak hori egitasmo hortan lan egin zuen, karrera bukatu bezin pronto, ez? Berak esaten zidan, idatzia utzizun baita ere, bera hasizala lanean, ordenagailuik etzan garaian, da whiskia edan, ez, iten zula Koldo Mitxelenakin, ez? Kulturune izan aurretik gizonarekin hasizala lanean, orduan garaitakoa da. Eta gero etorri zala Ibon Sarasola ordenagailuakin da ur botilakin. Orduan, berak evoluzioa horrela adierazten zuen, ez? Baina hor daude orduak, hizkuntzari emanak, hizkuntza aditzen, ez? Testuak, jasotzen, bazeukan klasikoen jakintza bat ere, bueno, asko aipatu diatena, ez? Oso jende gutxiri ikusten zitzaion hori, ez? Hizkuntzaren jakintza maila hori. Nik horra aipatu dut, Wittgensteinen esaldi bat, ez? Zure mundu ikuskera, zure hizkuntzak emate dizuna. Orduan, Iñaki hizkuntza afizio izan da, bueno, hortik ere egiten du. Gero, ganoraren anorexia asmatutako hitz bada. Eta hau bitxia da, ez? Berak tradizio hortatik etorri eta hitzak asmatzeko lizentzia hori hartzen du. Hori ondo irutzen zaio, hizkuntza bizirik dagoen seinale bat, ez? Hizkuntzari maitasun oda hori esango nuke, berbetan hasten basaran eta ere antropologiko baten bebai, ezta? Ez badaukagu hitzik ezin dugu izendatu. Orduen, ezin dut kontatu, ez badaukat hitzik horretarako, ze alegin hizkuntzari maitasun hori hizkuntza guztiei, baina, bueno, min hori esango dugu, gure hizkuntza, gure herria, presente dabu, asko, azpigai asko, kontu asko, baina... Hizkuntza bai, hizkuntza zalantzai gabe, bere lan tresna da, baina era berean hizkuntzari eman nahi dioalako diztira bat, ez? Eta ikusten hori lan guztietan. Hau, niretzat behira, hau Juan Luis Zabalak egin zuen hausnarketa bada, Iñaki irengan hizkuntza zerbait organikoa zen, ez? Nik uste dut berak giltzurruna sentitzen zuen bezala, giltzurruna zeukan bezala bere funtzio egiteko, hizkuntza zeukala funtzio bat egiteko, eta hori izan ahotik ateratzi zitzaiona eta eskuakin egiten zuen. Orduan, bueno, hizkuntzak beragan dun presentzia dun lekua, nik uste dut bere biografian ez dago beste gairik, baina era berean ez du hori modu aldarrikatzaile batean egingo, baizik praktikatik egingo du. Berentzat, testu batean luzituko du hori, baina arrandegia zari da hizketan. Orduan, gustatzen zait hori, xumetik ari dalako. Liburuaren testu inguruan, gainera, bakoitzak ikusten duena, niretzat oso garrantzitsua dalako, eta esaldi baten egongo da, oso galduta egongo da epilegoan, baina zemaitasun, ariketa izan dan zeuraldetik, eta esan duzu.
azkenatan ja, liburua kaleratu, azaldu, plazaratu, ez badakizu ezer, jaso eta listo, baina zenbaitasun ariketa Garbine. Izan da maiten zuen ariketa bat lanetik, egitetik. Nik berak eskatutakoak bete ditut, bere gordailu nintzen neurrian uste zor niola, literaturakikoak, liburuarekikoak behin eginda, esan beharraz egon, ez? Hau egiten dugu berari oraindik ere eman nahi diogulako, eta eman nahi dizkegun gauzaien artean maitasuna dagoelako, eta hortik egindako liburua da. Madarikatua zein zentzutan hartzen den, Rimbaud madarikatua izan zen edo Baudelaire. Gogoko ditudan poeta bi, madarikatua esaten badugu beste zentzu batean, ze esango dizut, gauaren amaiera edo bukaerarainoko bidaia zelinena. Nire liburutegi pertsonalean gehiago dira liburu zaharrak berriak baino, batez ere daukadalako Gredoseko klasikoen bilduma osoa. Orduan, zaharrena izango litzateke Iliada, ez da Homerorena, Kristo aurreko 8. mendeko lana dalako. Baina, bibliofiloa naizen aldetik asko gustatzen zait latinez idatzita dauden liburuak erostea eta ukitzea, eta ediziorik zaharrena etxean daukadana, hain zuzen da justu hauxe, 1857 urtekoa da, eta erosi nuen lekurik ezustekoenean, Benidorreko liburu azokan, eta latinez idatzita dagoen fisikari buruzko tratatu bat da. Eta izugarri maite dut, zaharra dalako, eta irudiak eta testua dituelako, eta oso ederra iruditzen zaidalako. Amaiera Ederreko liburuak Arkaitz Kanoren twist. Kontuan izan da linealtasuna ez dela existitzen, eta kasu honetan, liburu honetan, azken kapitulua Soto eta Zederioren bizitzako pasarte eder bat kontatzen duela, nahiz eta gero dakigu nola bukatu zan beraien benetako bizitza, ez? Baina nola dagoen idatzita azken atal hori, nola amaitzen den liburua, iruditzen zait marabila bat. Hiruren adinak batuta ere, ez dira Etxeko Andrearen 75 urteetara ailegatzen. Paradisuko lurrina dario ardo merkeari. Garbine, Jon Garmendia, Txurilla gonbidatu duzu? Bai. Programara, zergaiti bera? Jon izan da netzat aukera bat, pendiente gelditu den zerbaiten aukera moduan. Hau da, Iñakik bazaukan bere ordenagailuan postit batean, Jon Garmendia Txurillakin hitzein beharreko gaiak, ez? Eta gai horiek badia menganorexian daudenak. Nire errezeloa da, nahizula gure amaitezinak izaten zian, halako juntaizo bat egitea, bera izek ekarpen egingo zion, gero hori ganorexian jasotzeko. Eta gero, nik estimatzen dut berak egiten duen irakurketa, berak duen, gaitasun poetikoa, eta, biak urnietarra gara, hemen ez leku honetan, ez? Azpeitiarri idazle bati buruz egitzea, dena da, ez lekua dena da arraroa, nik uste Iñakik estimatuko zuen zerbait da hau. Jonetan olakoak ziren, hizketaldi horiek? Hizketaldi bukaezinak igual, baina ez daki bukaezinak, baizik eta zian interesgarriak. Ze Iñaki izan hiztun on bat, eta hiztun bezala idazle on bat, ez? Burua hain argi eta hain gauzak bota eta hain sui generis, hain bea, ez? Gaina bea izan eta permititzea bere buruai, pentsatzen zuna esatea, eta ni botatzea izu pentsatzen detena, eta hain hartu zazuzuk, ez? Eta uste gaina hori oso gutxi egiten den gauza badala eta beak bazeukan doai hori. Ze dana dakau influentzia bat sortzeko almena, ez? Eragin bat sortu aldeu. Nik pentsatzen dudan hori nahi dizu zuri pentsarazi. Hori egiten da askotan. Harreman afektiboetan, lagun artekoetan, denetan, ez? Da azkenean orduan zenbat uzten zaio besteai hautatzen da, erabakitzen, ez? Eta Iñaki egitezun kontatu gauza, bota, kontalari bikaina aparta, eta gaina sustraiekin, hankak lurrin eukita gaina. Eta gauzak azaldu, bota, eta oain zuk bota zure pentsamendua. Mikel Alberdi maila batean, jende artean
pozik bizitzen saiatzen dan norbait da, beste maila batean ezagutza, jakinduria, sorkuntza, maite duen norbait, eta agian beste maila batean unibertsoko errore bat ere. Izkien eskalea 2011an idatzitako olerki bilduma bada, Labrazan aurkeztu genuen, eta Iñaki Segurola izan zen irakurle bat hango kanposantuan. Poetek argia bilatzen dute, Izkien eskaleak nik uste baita ere argia bilatzen dutela, eta argi horren bila, pentsamentotik haratago dagoen zeo horren bila, horren hitzen bila dihar dugu mundu honetan, eta zentzu horretan bai, antzekoak izan daitezke Izkien eskalea eta poetak, gauz gehiago ere, ziurazki. Apasionatua naiz bizitzarena, ezagukerana eta sorkuntzarena. Gero daude kategoriak, eta kategorietan ez zait gehiegi gustatzen sartzea. Berpizkundeko jakinduri nahi hori mantentzen dut nire bizitzan, eta bohemio antzera hori bai, eta neurerara, baina hori, sorkuntza eta ezagutzaren maitalea izan naiz, eta hori nahi dut izan. Hitzak musika bilakatzen dira bakarri momentu batean, taldekoek elkartzen geranean lokalean, eta hitzei buruz hasten geranean hitz egiten da musika entzuten hasten izenean, hor dena bat egiten da, eta musika agian da unibertsoko misteriorik ondienetakoa, ederrenetakoa baita ere, bizitzaren estanda da musika, eta Dionisosen indarra da musika ere. Mailander taldea proiektua sortu zen sufrimentuaren kontzientzia eri musika ipintzeko. Sufrimentuaren kontzientzia hori Mailander filosofoak landu zuen, eta banalidade garai honetan kultura bihurtzen nahi danean kontsumoko espektakulo bat nahi izan genuen sakontasun pixka bat eman bai musikari eta bai hitzei kultura maila horretan ipintzeko. Oraintxe bertan Errioxako Araban hor badaude bi herri txiki oso politak Oioneko konsejo egiten direnak, bat Labraza eta bestea Barrio Gusto, eta Barrio Gusto oso gustoko dut. Oso jende gutxi bizi da, eta bai sormenerako eta bai pakerako oso leku aproposa da bai. Segurazki, bitu, kanpotik begiratuta, eta zeuek jakin barik hau guztia, segurazki eztabaida aberasgarri horietakoek, ezta? Gauza batzuk berdintzen gaituztelako, beste gauze askotan oso ezberdin pentsatuko dugu? Adibidez, nik eta berak, ez da oso belanaldi diferenteak ja, toki desberdinetakoak ere, eta batez ere edukiera politikotik, ez? Azkenean da, esateko, da ortodoxia eta heterodoxia edo, da esateko, bat zer da anarkoa eta bestea da oso espartanoa eta oso arauen, kontrakotasun arauen jarraitzailea edo nor da nor, ez? Eta hortan izatea desberdinak, baina aldi berean, zentzua askotara, elkar hartzea eta elkar ulertzea eta ikustea, ostras, hemen badago zerbait, egitazko zerbait, eta izan behar da, eta noski ez, permititzea, gauzak esan behar dira, kontatu behar da. Nolako irakurketa egin duzu? Liburuaren nolako irakurketa egin duzu? Hainbeste gauza azkat, izango nuke laburbilduz eta sintesi batekin dala aspaldi gozaldaik, gozatu indet, parrak inditut, parsaioak, bakardadian, konpartitzeko modu esate, hau apuntatu behar eta goatu behar eta, gero, ni sortzailean ez da, ez da goatzen ez, baina. Eta da, ez dakit, ni konparatzet, asko da, liburu bat da, irakurrin behar dana. Ez da irakurri behar idazlea azkenean hilindalako edo bere buruak beste edo. Bakizu hor morboak sortzen dira, baina ez. Irakurri behar da, zen da bere drama du eta bere edertasuna. Da lehen musuak bezala. Lehen musuak drama handi bat du. Ze dano geukideu lehen musua o lehen, ez dakit, maitasuna marraztu deun lehen eguna. Ez dakit, bakizu bere drama da, hola, edertasun hortan. Ez da berriz errepikatuko. Liburu hau ez da errepikatuko. Eta gainera bi drama ditu, idazleak ez du beste bat idatziko, ez? Bi drama daude edertasun hortan. Eta dano batzen deu. Porque, claro, lehen musua da. Ez da, bigarren lehen musua eta hirugarren lehen musua, hori ez da, lehena da. Eta niri utzi dizkit
hainbeste gauza eta hainbeste gero ikusi naiz ere eta esaten dut, ni buruz, esango nioke ez, igual nire baitan esaten diot, ez dakit, eta hor nik hor labur biltzen dut. Zeharik eta bai edertasun hori, edertasun hori ataratzeko gaitasuna, Garbina erakusten zabiltzena lehenengo segundutik. Edertasuna ataratzeko gaitasun honi guztiari, ezta? Bai, bueno, berak, netzat hor badago berak aseran kokatzen du erren bat daukat eta min batetik egin naiz, ez? Baina aldi berean horri kontra egiteko nago. Orduan, baditu pasarte batzuk ikaragarri poetikoa dianak, ez? Bere gertuko batek esan zidan, oso hitz gutxitan, adierazi zidan, bukatu inet liburu hau, iluntasunean urrekoiskorrak aurkitu izkinat. Eta oso ondo adierazten du, ez? Iluntasun bat dago, min bat askoak aipatu dute, bukatzen ari naizen neurrian ari naiz tristetzen, ez? Hau dolua denok daukagu gure dolua, eta dolua iteko lagungarri ari da izaten, baina hor urrekoiskorroiek ikuste dituz, ez? Eta dia gerorak geldituko zaizkigunak, hausnartu arazi egiten digutenak, eta zenbaitetan berak esaten du, ez? Poesia zer da, neurtitzetan ipini dualako, ez? Hor poesia ikaragarri dago. Orduan poesia horrek sortzen du alako, hauak zabaldut. Zabal inda gelditzea askotan, ez, testu hontan, beste aurreko testuetan bai. Orduan, edertasun handikoa da, nahiz eta min handi bat ere badun beak, eta gu ere jakitun gea, ez, orain zaintzan min hori. Ni Andoni naiz eta gaurkoan aurkeztuko dizudan liburua Nur eta Dordoken uhartea da. Toti Martinez Elezea da idazlea eta Juan Luis Landa marrazkilaria. Erein argitaletxeak argitaratu zuen 2012ko abenduaren 3an. Liburua Nur izeneko neskatu bate abentura batez doa. Nurren lagunak Gigi, Idan, Ideiro eta Ander Txinako hegoaldeko Hainan uhartera joan dira. Han Dordoken ospitala ezagutzen dute, eta abentura berri zoragarriak bizitzen dituzte, izurdeen, itsasizarren, marrazoen, eta koloretako arrainen artean. Hondartzan, dordoka handi bat aurkitu egiten dute, baita ere Dordoken ospitalea. Ni Nur eta Dordoken uhartea liburua gomendatuko dizuet, liburu divertigarri bat delako. Asko gustatzen zain, gehien gustatu zaidana Nur dordokarraloiarekin hain ongi sentitu denean. Baita ere, asko gustatu egin zait, Nur lagunekin ospitalera sartu zenean. Liburu honek nire ikuspuntuan ez dauka ezer txarra, ez da desegokia. Liburu divertigarri bat eta entretenigarria delako. Nur eta Dordoken uhartea liburua irakurtzea animatzen zaituztet, esan bezala liburu divertigarria eta polita delako. Izan ere, liburua abentura asko agertzen dira. Baina oraindik zari zarete hemen, Juan Nur eta Dordoken uhartea liburua erostea. Animo, agur! Jon, esaten zabiltz, gauza batzuk apuntatzeko modukoak barrura iritsita, klaro, zuen irakurketa, ez taleko izango, irakurle soil baten irakurketa, ez da? Zerekin geratu, zara? Ni geratu naiz, ez dakit, guk azkenean gertuti batez ere Garbinek azkenean, elkarbizin da, eta elkarrekin bizitzea gauza da, zuetzea joaten bizitzea batekin edo bat hori zurekin ez, elkarrekin bizitzea zoazte ez da, elkar bizitza hortan, beha dazka horren, nola gaiteko ardatz guzik ez da. Nik azkenean, kokatzen dut, nola aztertu behar eta lagun batek idatzi duna edo bere mirestle bezala edo esateko tipo honek ze buru argia zunda, ze jantzia eta ze argia hitz egiten digunda, ze xume eta ze apal da. Danok ulertzeko modun esateko, eta ez dela negatiboa, ze hori da justu baikorra eta positiboa eta importantea, ez? Baina nire ustez, nik aztertzen dutena da, nik lagun bezala ez dut ikusten beha, baizik, eta nik ikusten dut, da hitz bat oso gainbera eroria da, lurrian ila, debaluatua, da laguntzaile izate hori, ez? Laguntzaile zen laguntza da behar duguna danok, bizitzeko erabatea o bestea. Beak autolaguntzan ez zu sinisten, porque auzolaguntza esaten zuen ez zala existitzen, ez? Baina inaki da, lagun bat baino gehiago da laguntzaile bat, eta hor utzi du liburu bat, nun da, behiratuko dionak eta hartuko dunak denbora, bere eguneroko rutina, estres edo, abia da, ero hortan bizi gabe, hartu eta esan, hausen hartu pixka, pentsatu, ostra, hemen eman du, argi bat utzi du, ez? Niretzat, bere figura ikusten den laguntzaile bezala, laguntzaile izatea oso importantia da. Niretzat da, hitz bat, aberastasun handia duna, eta nik Iñaki konsideratzen, eta liburu hau justuki, uste dut laguntza moduan askori torreko zaila ondo, zea, ezkenean, beak markatzen ditun beltzaldi eta beltzune eta gauzak, ez da, bueno,
egiteko, ostras, hori pasa, gainditu eta berriz atera eta esateko eta gero esan, eta hori dana aplikatze ote da hezkuntzan edo eskoletan edo gauzetan edo egunerokoan aplikatze ote du, ba ez. Eta orduan, badago leku bat, nu jun zaitezken, ez da, ganoresia hoi da, ez bakarriko, Iñaki gutxi ditu olako, bueno, ondo ereindako lur bat utzi du hor, da bere loreak emango itxuta, nik argi dakat, liburu ontaz itxegin ingoa, aztertu ingoa, sakondu ingoa. Eta, klaro, gainea, zerbaitekin, porque, klaro, bizitik da honean, batzuk esango zuten, baina honek ahoa handitu, eta ahoa handi ez, ahoa ondo ireki eta ondo esan gauzak, hori itenzun behar, eta ondo idatzi. Sortze lanei buruz ari gara, sortzaileak zari, apurtxoet esan dugulako, Garbineren azkanien Sendabelarren liburu eta jakintza hori jaso duena etxetik, apurtxoet konpartitzen zuiena gainera, lekuan, baserri giro horretatik eta, txurila basabiltze bai, letrak egiten musika, letrak, zeure zutabiek, zeure kasetari lana, eta bar, sortze lan ezberdinak, baina kanpotik guk jasota hartzaile moduen, ze beharrezkoak bakoitza bere esparruan eta apurtxoet esaten gabiltzena, herria gora bera gabiltzelako, hizkuntza gora bera gabiltzelako, hau guztia berastera dator. Oso ezberdinak, maila oso ezberdinetan, baina, lehen aipatu ditugun gaiak dira ez, denetik izan behar du, ez eredugarria, ideala eta saritua bakarrik ez, izan behar du esparru ezberdinetako sormen lana. Niri egokitu zaidana da transmisio lan bat, neurri handi batean, neretik ez duena hainbeste ere, esango nuke, talde lanean egiten dan zerbait, Iñakirena justu kontrakoa da, erabat bakarlaneko zerbait da, baina askori entzundako oinarri bat dago horre ez. Berak garbi du, ez badu jaso, ez badu entzun, ez badu harrera batein besten lanari, hori ere ez da sortzen, ez? Orduan, nik uste deno gaude maila hortan, eta gure arteko elkarrizketetan hori ikusten zen, ez? Kezka hori eman nahi degunean zer dan eman nahi deguna, nundi gatozen, eta berak asko azpimarratzen zuen modun, kromletx bat badaukagu, ez? Badakigu nundi gatozen da zer dan esan nahi deguna. Poesia irakurtzeaz, idazteaz eta poetaren figuraren hausnarketa dakar egileak liburu honetan, maitasunez eta maitasunari buruzkoa. Blas de Otero, Angela Figuera 2021 sariaren irabazlea. Sarara garamatza kontakizun honek, 1925ko irailaren 17an ospatu zen Axularren egunera. Bertan, eta lehen aldiz, mugaren bi aldeetako idazleak bildu ziren, eta horren guztiaren argazkia egitea lortu du egileak saiakera honetan. Iraultza eta Azigor bikien bigarren abentura. Oraingo honetan, euren ikerketak Bilbora eramango ditu, eta katuak mihia jaten digunean gertatzen dena deskubrituko dute. Iñaki Segurolaren ganorexia lanaren edizio prozesua egiterakoan, bai editore Jorge Jimenez eta biok minaren zauria oraindik irekita genuenean, ez genuen ikusten liburu horrek eskuartean eduki genuen arte liburu horrek horri banatzaile bat beharko zuenik. Nik horri banatzaile horri eman nahi diot orain garrantzia edo bere lekua, liburuak ja bere bidea egin baitu, ez? Eta hainbat irakurleren eskuetara iritsi da eta norberak hartu du liburu horretatik berak behar zuen mezua, ez? Liburuaren horri banatzailea lore bat da, lore ihartutako, lehortutako, hildako lore bat da. Horri artean zanpatua eta prentsatua dagoena, baina nik ekarri nahi dudan irudia da, lore horrek badituela barruan haziak, haizeak eraman egingo dituenak, eta hazi horietatik, hazi horiek lurrera eroriko direla, eta lur horretatik lore berriak jaioko direla, loratuko direnak, eta hori ere ganorexiak guri utziko digun beste ondare eder bat izango dela, orain udaberrian sartzear gaudelarik.